Egun on guztioi eta ongi etorri. Ospakizun berezia dugu gaurkoa, jaunartzeak dira. Bete behar diren segurtasun eta osasun arauak arduraz eta zuzen betetzea eskatzen dizuegu. Egun berezia ez ezik, fedean, ospakizun hau aberatsa izatea nahi genuke. Hortarako isiltasuna eskatzen dizuegu. Zaila gaitezen jarrera egokia hartzen. Gure aldetik guztiok ahalegintzea eskatzen dizuegu. Mesedez, argazkirik eta bideorik ez ateratzea eskatzen dizuegu. Elizkizun amaieran izango duzue hortarako tarte txiki bat. Eskerrik asko. Buenos días y que seáis todos bienvenidos. Por el respeto, orden y normas de seguridad e higiene que exige esta celebración tan especial, os pedimos que colaboréis en la buena marcha de ella con vuestro silencio, respeto de las normas y vuestra participación atenta. Os pedimos seguir la celebración en silencio. La experiencia positiva de una celebración no depende de su duración, sino del alma y el interés que se pone en ella. Por otro lado, os rogamos que no saquéis fotos ni vídeos. Al finalizar la celebración habrá ocasión para ello. Egun berezia da. Guk lagundurik aldarera hurbiltzen diren ume hauek maite ditugu. Beraientzat hoberena nahi genduke. Fedearen toaia ere eskaintzen saiatzen ari gara. Sinisteak lagun egiten digu bizitzan. Ona da sinistea. Lagundu diezaiegun bada gaur ere, ume haueri gure fedearekin. Celebramos la primera Eucaristía de este grupo de niños y niñas que vamos a recibir en la iglesia dentro de unos momentos. Vienen acompañados por sus padres o correspondientes responsables. Estamos tratando de iniciarles en el camino de la fe y de la vida cristiana. Estamos convencidos, cada vez más convencidos, que esto es bueno para los niños y niñas. Es bueno creer. Merece la pena creer. Jesucristo ilumina nuestra vida en medio de las dificultades que atravesamos en estos momentos en los que nos sentimos tan vulnerables. Hoy les damos la oportunidad de comulgar por primera vez. Mirado en su hondura, este acto es un motivo de alegría para todos nosotros. Hoy están un poco más cerca del conocimiento y de la unión con Jesús.
Acompañémosles con el cariño y con la fe, mucha o poca que tengamos. Zutik jarririk, har ditzagun bada abestuaz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon, eta ongi etorri danak, baino batez ere, zuek. Gaur aurreneko jaunartzea egingo dezutenok. Aurreneko aldiz, Jesusen mai ingurura gonbidatuak, baino parte hartzera. Zurionak hasieratik eta gauz handia. Atzekalden negoela, zai etortzeko, begiratzen nuen Elizaren tetsuari, eta gero zoruari, eta Elizak nola dauden eginak, zerua eta lurra bat eginik, altu egite zituzten, zutabeak jarraituz, gure begira da gora dijoa, zerua eta lurra bat egiten gera hemen. Eta gaur, zuen bihotzetan, zeru eta lurraren egilea, zuen barru txikita hundian esango dugu, ez da, munduan kabitzen ez dana, zuen barruan. Hori, gauza handia da, ulertzeare oso zaila. Bizi ingo dugu, ospatu. Les digo a los niños que, estando atrás, observando la iglesia, las iglesias, ¿verdad? Sobre todo esta, que es majestuosa, ¿no? Unas columnas enormes, que si uno le sigue con la mirada, va al techo que quiere simular el cielo. Cielos y tierras aquí se hacen uno, se unifican, ¿no? Y eso es lo que también en los niños, como dice Santa Teresa y otros, muchos han dicho, grandes santos, ¿no? Con admiración y asombro, quien no cabe en el cielo y en la tierra, cabe en nuestro interior. Es un misterio grande
Edarki, ongi etorri danak. Eta orain zuek umetxook ere egingo zute ongi etorri diren guztieri. Etorri Mikel, Ariel eta Aratz. Eskerrak ematen dizkizuegu gurekin etorri zareten guztioi. Badakigu asko maite gaituzuela, beti zaudete guri laguntzeko prest. Horregaitik ekarri gaituzue katekezira eta gaur Jesusen azken afaria ospatzera etorri gara. Ongi etorri. Gracias a los que habéis venido a acompañarnos a nosotros. Os pedimos una cosa, enseñarnos a creer y a ser buenas personas. Gracias. Gu zueri begira ikasten dugu, dena eskerrik asko zuei laguntzagatik, otoitzagatik. Gracias por vuestra oración y por seguir estando celebrando con interés. Eskerrik asko. Edarki oso ondo. Agradecemos también esta acogida de los niños, de las niñas. Eta orain Eukaristia hasieran beti egiten dugu horrela. Eske Jesus izan zen erabat zintzoa, erabat persona osoa, akatsi gabekoa, pekaturik gabekoa, ezta? Gauz guztitan gu bezalakoa, baina gauz baten ez zuen pekaturik. Ura oroituko dugu hemen, eta orduan hasieran itortzen dugu guk utsegiteak baditugu. Igual pekatua hondik ez, baina utsegitek eta gure pekatu txikik barkamena eskatzen dugu, eta horregatik denon izenean barkamen hori eskatuko dezutenok, etorri honutza aurrea. Elaia, Aiur eta Aroa etorri. Barkatu jauna, zuta zahaztutzen garelako, otoitz egin ez dugulako eta eskerrak ematen ez dakigulako. Erruki jauna, Barkatu jauna, batzuetan alferrak izan garelako, ez dugulako behar bezala lanik egiten eta zintzotasunez jokatu ez dugulako. Kristo erruki, Barkatu jauna, elkarrekin azarratzen geralako, eta askotan bata besteari laguntzen ez dakigulako. erruki jauna, eta Jainko aitak beti du erruki, gutaz eta egunen batean eramango gaitu bere ondora. Orain, eskerronez, egun handia da, esaten dugu, ospatzen duguna handia da, pozik, ospatu behar dugu, eta horrela adierazten dugu, aintza abestuz. Aintza, aintza, zeruetan jangoikoari. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, aintza, zuri. Aintza, aintza, zuri jauna.
aintza zuri jauna, aintza zuri jauna, aintza zuri jauna, aintza zuri jauna. Egin dezagun otoitz. Gure jainko eta gure aita. Jesusengan, zure maitasunaren neurrigabea erakutsi diguzu eta elkar maitatzera gonbidatu gaituzu. Zure izenean bildu geran hoi lagundu ezaiguzu. Munduaren erdian zugandik datorren bizi berriaren testigu izaten. Emaiguzu hortarako zure espirituaren indarra. Te pedimos, Señor, que en este gran día de estos niños y niñas nos envíes tu Espíritu, que renueven en nosotros el testimonio de la fe. Zure seme Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Amén. Xeri zaitezte. Las lecturas que vamos a escuchar nos van a recordar, por una parte, la última cena de Jesús, fundamento de nuestra Eucaristía dominical y de esta primera comunión de los niños y niñas. Por otro lado, el Evangelio nos traerá el recuerdo de la fiesta que hoy celebramos, la fiesta de Pentecostés. San Paulo apostoloak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, jaunagandik hartu nuenik, neure aldetik, zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak saldu zuten gauean, ogi hartu eta ezkerronezko otoitza eginez, zatitu zuela eta esan. Hau nire gorputza da zuentzat emana, egizue hau nire oroigarri. Afalondoan gauza bera egin zuen kalizarekin, esanez, kaliza hau itun berria da, nire odola sinatua. Egizue hau edaten du zuen bakoitzean nire oroigarri. Beraz, ogi honetatik jan eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzue, ura etorri arte. Jaunak esana? Zuti prestatzen gara evangelio entzuteko. Aleluia, bestuaz. Aleluia, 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 aleluia. Ni maite nauenak beteko du nere hitza, dio jaunak. Nire aitak maiteko du eta harengana etorriko gara. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Al anochecer de aquel día, el día primero de la semana, estaban los discípulos en una casa con las puertas cerradas por miedo a los judíos. Y en esto entró Jesús, se puso en medio y les dijo: paz a vosotros. Y diciendo esto les enseñó las manos y el costado. Y los discípulos se llenaron de alegría al ver al Señor. Jesús repitió: paz a vosotros. Como el Padre me ha enviado, así también os envío yo. Y dicho esto, exhaló su aliento sobre ellos y les dijo: recibid el Espíritu Santo.
A quienes les perdonéis los pecados les quedan perdonados. A quienes se los retengáis les quedan retenidos. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Ederki, hurbilduko naiz pixka bat, ez da? Zuen gana, ezke, zuzenean, zueri hitz egin nahi dizuet batez ere. Bueno, gauza asko esan ditugu, urte hauetan da, atzo prestakizunean da, gaur da. Gauz gehiegi ez dizuet esan nahi. Ez, gaur da ospatzeko eguna, ospatu, festa egiteko eguna da, benetan, ospatzekoa. Zuriz jantzita zaudete. Soineko zuriz. Horrek, ze esan nahi du, orain arte, zuek hori askotan esan dugu, bakarrik bataioa, aitortzare egin gendun, baina orain arte bataioa hartuta zaudete, eta bataioa hartu zenuten egunean, apaizak esan zizuen zapi zuri bat jarriz, zuen gainean, ni izango nintzen, segurona. Kristo jantzi dezu soinean. Soineko zuri honek adierazi dezala, zein haundi zeran. Jangoikoaren seme, jangoikoaren alaba. Kristo jantzi dezu soinean. Zuek ere, hori daukazute gaur, soineko zuria. Bataioa esan nahi du, Kristoia zuen gandago. Ni bezala, nik ere, soineko zuria. Kristo jantzita soinean. Gero gorrie, esan nahi du, espirituaren sua, gaur pentekostez da, oan izango dizuet hori. Sua, esan nahi du, maitasunaren sua. Esan nahi du, barruko garra, eta munduan behar dan, zu hori, gauzak eraldatzeko, sua, gorrie, anaitasuna bezala, gorrie, azkeneraino, irabazle di joaztea haiek ere. Bueno, orain arte hori. Ia, Jesusen lagun haundiak zerate, Jesusek asko maite zaitu, bataiatuta zaudete, eta gaur beste pauso bat, mai ingurua. Jesusen mai ingurura, eta lehen esan dizuedana, zeruta munduan kabitzen ez dana, gure barruan. Misterio handia. Beraz, hori Jesus zuen lagun betirako. Gaurko egun honetan, lehen esan dizuet, zutabi hori begira jartzen bazeate, iritsi gara tetxura eta hori zerua irudikatzen du. Baina hemen aldean aurrean daukagun aldarea ere, begiratzen badegu, beti gora juten gara eta goien zer dago, zerua. Ze ikusten dira, zue begiratu, bi irudi garbi, Jainko aita eta Jesus. Eta erdian, ez tezu ikusiko igual, uso bat, espiritua. Uso bat, espiritua. Aita, semea, espiritua. Sugarra. Batzutan esan dizuet, espiritua, Jesus ere ez dugu ikusten. Nola ba sentitu? Batzutan, behin esan hori dizuet, mobilekin egiten degunean dei bat, zuzenean jute alda beste mobilera. Ez. Guk egiten dugu dei bat, satelitea juten da. Ikuste aldegu satelitea. Zenbat satelite dabiltzan hor. Ez dugu ikusten. Satelitetik, berriz ere, beste mobilera. Bueno, espiritua, hor goien da hori, uso irudian,
Hor ere bai, sermoia itezan toki hori hortikan hitz egite zuten apaizak, hortikan. Hor ere gainean, uso bat, eta apaizak hitz egin dezala espirituaren argitasunez. Bueno, espiritu horrela da. Zango dugu, adibide bada. Ez da, satelite hori bezala. Eta espiritu horrek, Jesusek esan zuen, konbeni zaizuen ijutea. Eta orduan espiritua bihelduko dizuet, Orduan, Jesusek, espiritutik, hitz egiten digu, hitz egiten digu. Barruan, satelite moduan, dei hori, denak entzuten dugu dei hori, kaso inbertzaio, hori beste gauz bada. Bueno, egun handi bat, beraz, Jesusen lagun betirako eta espirituaren bidez, Jesusek berak hitz egingo dizue zuen barruan. Dudik ez, dudik ez. Oain, kanpanila behar dut, ez da egin non da hon, hemen txikoa. Bai, bueno, beti egiten dut hau jaunartzetan, izan ere, eliz guztitan kanpantorrea, da hemen ere kanpantorrea harra dago, ez da. Eta askotan jotzen du, ez da, kanpaiak jotzen dute, kanpaiak. Eta kanpaiak jotzen dute beti, batzutan ordu emateko, eta baina, mesa daun guztitan, elkartzen geran guztitan, jotzen du, Horrekin adierazten digute, hori ere bai, espiritualen deia bezala entzun nahi duenari, esan nahi digute, gaur elkartzeko eguna da eta Eukaristia izango dugu, Jesusen azken afaria, ospatuko dugu. Bueno, hori, hau, oroitzeko egingo dugu, berriz biltzen geranean, azkeneko bilera zuekin jarraipenari buruz hitz egiteko, zozketa bat, talde bakoitzean bat oroigarri, hori, oroitzeko hori, kanpaiak entzuten dituzunean, entzun eta gogoratu hori. Hau aurreneko jaunartzea da, ez da bila izan azkenekoa, ez da? Horrek esan nahi du, jarraipena, ez da? Edarki, oain, zuen gurasori zerbait esango diete. Recibid el Espíritu Santo, es el día de Pentecostés. Y bueno, pues os digo sinceramente, pues toda esta semana ha sido como una presión de noticias así un poco, vamos a decir, negativas, ¿no? Pues no sé, Ceuta, Gaza, ayer el río Bidasoa, creyendo cruzar, un joven de Mali, subsahariano, pues ahogado, nuestras fronteras. En fin, es como el agobio del mal, del espíritu del mal, ¿no? Entonces, el día de Pentecostés, recibid el Espíritu Santo. Quisiera invocar ese Espíritu del Señor y que nos dé su paz, que nos dé la alegría y que invocar ese Espíritu sobre el mundo y sobre la Iglesia, ¿verdad? Cuando al ser humano le falta el Espíritu Santo, el Espíritu bueno, el Espíritu bueno, Espíritu humano bueno. Ese es el Espíritu de Dios que actúa en el corazón del ser humano. Pues cuando hay ese Espíritu, pues entonces eso, se crea solidaridad, se crea fraternidad, se crea escucha, perdón, paz, alegría. Yo quiero invocar ese Espíritu porque el mundo necesitamos ese Espíritu. Cuando falta ese Espíritu bueno del corazón humano, cuando falta el Espíritu de Dios, el Espíritu de Jesús, se crean guerras, odios, conflictos, y no importa la acumulación del dinero, si para eso hace falta matar, si hace falta marginar, si hace falta, sin ninguna misericordia, sin el Espíritu bueno. Lo mismo en la Iglesia que fuera de la Iglesia. Las instituciones se convierten en burocracias, se convierten en organizaciones burócratas y anquilosadas, y el poder en despotismo. Cuando falta ese Espíritu bueno, cuando está, y también en la Iglesia, igual. Cuando hay el Espíritu bueno,
pues es cuando se crea fraternidad, se crea solidaridad. Yo quiero invocar ese espíritu. También dice San Pablo que la fe es obra del Espíritu. Nadie puede decir Jesús es Señor si no es por obra del Espíritu. También quiero invocar ese espíritu sobre mí y sobre vosotros, ¿no? Ese espíritu de la fe, el espíritu de la fraternidad, que sea lo que realmente nos invada, porque buena necesidad tenemos. Y puestos de pie, vamos a hacer profesión de nuestra fe. Sinistende, sinistende. Sinistende jangoiko aita, gauza guztien jabea, zeruaren eta lurraren egilea. Sinistende, sinistende. Sinistendet Jesucristo, haren seme bakar, gugatik hil eta piztu zana. Sinistende, sinistende. Sinistendet Espiritu Santua, ta Eliza Katoliko Santua. Sinistende, sinistende. Eta egin ditzagune eskariak, jangoikoari eskatu diezaiogun bere laguntza. Pongamos delante de Dios nuestras peticiones. Ebarretorri, Rexu Maria Eugenia Garazi, Maialen eta Unitz. Eska dezagun Elizaren alde. Oremos en primer lugar por la Iglesia. Que vivamos con alegría y honestidad la fe recibida. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun Azkoitiko neskamutiko guztien alde. Oremos por todos los chicos y chicas de Azkoitia. Gurasoen laguntzaren 3 urte hauetan katekesian hasi dugun bide jatorrari jarrai diezaiogula aurrerantz ere. Que sigamos también en adelante creciendo como cristianos. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Sinismenean laguntzen diguten guraso eta pertsona on guztien alde, katekisten alde. Oremos por todos los que nos ayudan a crecer en la fe. Eginkizun eder eta bikaino horretan inoiz aspertu ez daitezen. Que Dios bendiga los esfuerzos de nuestros educadores. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eukaristia ospatu eta gaur lehendabiziko aldiz jaunartuko dugun guztion alde. Por todos los que participamos en la misa y comulgamos por primera vez. Jaunartzea pozez eta maitasunez bete gaitzan. Que la participación en la misa nos llene de alegría. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Guraso eta familia kristauen alde, por los padres de estos niños y niñas y las familias cristianas de Azkoitia. Gure guraso ardurak bai etxean eta ikastolan, bai kalean eta elizan erantzunkizunez jaso ditzagun gure aur hauei kristau ejemplu jatorrik inoiz falta ez diezaien. Que las familias cristianas de Azkoitia seamos cada vez más conscientemente cristianas. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Munduan eta gure artean dauden behartsuen alde,
por todo el pueblo de Azkoitia, para que en medio de esta crisis sanitaria sepamos cuidarnos unos a otros responsablemente. Gure kristau eta giza kontzientziak solidarioak izatera bultzagaitzala. Que vayamos creciendo en solidaridad y decreciendo en indiferencia. Eska diezaiogun jaunari. Entzunarren jauna. Ala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Xeri zaitezte. Bueno, Eukaristia ospatzeko, Jesusen azken afaria da, ze eukiko zuten, ze eukitze zuten, azken afarian ze jantzuten arkumea, ensalada antzeko batekin, hori jantzuten. Eta horrekin batera, noski ogie eta ardoa. Eta, orduan guk, azken afarikoa oroitzen dugunean, jartzen dugu ogie eta ardoa. Eta hemendikian, hasten gera, Jesusen azken afaria oroitzen. Aurrera begira jarri behartzeate, danak aurrera begira. Ez du importa. Egiten nahi diena orain, da, beti egiten da, Eukaristi guztitan bolsa pasatzen da. Solidaritza esan nahi du, hori, guretik ematen degula, gero beste laguntzeko, edo argia ordaintzeko, edo kalefazioa, edo, ez da dit, dauden gauzak. Orduan, lasai, zuek etortzean, ekarri dezute sobre bat, ez da? Eta sobre hortan zeon, diru bat. Zuen eskaintza. Zertako, aurten pentsa, txertoak, aita santue, Francisco aita santua, ari da esaten, txertoa denontzat, herri pobrentzat ere bai. Eta berak ere, Erromako kaleko jendeari, ordaintzen die txertoa. Lagundu nahi diogu aita santuari, eta hortarako bialduko diogu gure dirua. Ez da asko, baina gurea. Aber erantzuten digun, Horregatik eskaintza jarri dezute, baina ogie, tardoa, eta otoitzarekin jarraitzen dugu. Egunero somatzen dugu zure maitasun neurri gabea, eta egunero saiatzen gera zure maitasun hori antzematen, eta eskerroneko izaten, onarritzazu gure doaiak, eta egizkizu guretzat biderako janari. Acepta, Señor, estas ofrendas de estos niños y nuestras, y que sean para nosotros alimento para el caminar de la vida. Jesucristo gure jaunaren bitartez, Amen. Zutik, mesedez. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. aita ona, pozik gaude zurekin. Eta gure bihotzak esker honez beterik dauzkagu. Horregatik Jesusekin gure zoriona ospatzen dugu. Eskertzen dizugu eman diguzun bizitzaren doaiaren gatik. Gure guraso eta familien gatik. Jesus ezagutu degulako. Eta gaurko egun pozgarri hau ospatzera bildu gaituzulako. Eskerrak ume hauen gatik eta hemen bildu garen guztien gatik. Horregatik, zure aintzaren kantu hau abesten dugu. Santo, santua, nire guztien jauna,
Santu, santu, santua, dire guztien pauna. Osana, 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 eta behar zuen adiskidea. Berak, deitu zituen aurrak bere ondora. Berak erakutsi zigun elkar maitatzen. Horregatik utzi zigun Eukaristiaren doaia bere azken afarikoan. Eta orain hasten gera oroitzen. Jesusek egin zuena, berak saldu zutenean, atzo esan gendun zertzan hori, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak jangoikoari, eskerrak emanez, zatitu zuen, eta antzeuden bere ikasleeri eman zien, hau esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Eta falondoan berdin, kaliza harturik, koparturik, ardoz betea, bedeinkatu zuen, eskerrak eman jangoikoari, eta eman egin zien bere ikasleri esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat. Pekatua barkatzeko isuriko dena. Eta azkenean, esan zien, guk orain egiten ari gerara, egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri jona. Aita ona, entzun gure otoitza. Eta isuri gugan zure maitasunaren espiritua. Padre bueno, infunde tu espíritu de amor a los que participamos en esta mesa de la Eucaristía. Te pedimos por el Papa Francisco, el Obispo José Ignacio y todo tu pueblo santo. Recuerda también a nuestros hermanos y hermanas difuntos, en especial a los fallecidos de las familias de estos niños y niñas. Acógelos a todos junto a ti. Y reúnenos un día junto a ti con María, la Madre de Jesús, con José, su esposo, los apóstoles, los mártires y todos aquellos a lo largo de los siglos han creído en ti. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia,
gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Eta orain, ja, hurbiletik hasten gera prestatzen jaunartzeko. Iritsi da momentua. Eta nola prestatzen gera hurbiletik? Aurrena gure aita kantatuz, eta esanez zuek nerekin gure aita, atzoin gendun bezala, gure aita, eta gero, pakea, bata besteari eskeniz, zenide bezala, eta horrela prestatzen gera jaunartzeko. Zueketanik, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Líbranos, Señor, de todos los males, particular. Líbranos del espíritu del mal. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Pandemia asuntonekin ezin diogu esku eman bata besteari, baina olain bai, burukin da, bata besteari esan pakea zuekin, pakea zuekin. Ikutu baina. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Eta orain, jaunartu aurretik, kantatuko dut nik, kantu zarra da, kantutxo bat, baina ondo adierazten du, lehen esan dugun misterio haundi hori, haundia da guk, hemen buru barruen sartzea, zaila da, baina maitasunez sinistu dezakegu, bihotzez. Izteko mirari, ainarri garria, ogiaren iduri, endet aldare gainea. Sinisteko mirari, hain harrigarria. Nere begiak Jesus, anez dute ikusten, oro bat zentzukiek ez dute nabaitzen, baina zalantz gabe dut handela sinisten, sinismenaren argiz hau dut ezagutzen.
sinismenarik gabe, gure begiek ez dute zer ikusten. Sinismenarekin ikusi ezin dana ere bai. Sinismena, beraz, sinismen horrekin esaten dizuet, ona hemen, Hangoikoaren bildotza, ona hemen, Jesus jauna. Zorionekoak, honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat me in vita eterna. Amen. Kristoren gorputza. Amen. Amen. Oain jaunartuko dezute, atzo esaten izuena, jaunartu ondoren bankura itzuli. Eta hori, olain begiekin ez da, barrua. Presentzi hori, Jesus, zeru eta lurrak, gure barruan, Bueno, hoxe ingo dugu. Susera gure bi
has dicho mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Zutik, jauna, zure semearen gorputz santuarekin janaritu gaituzu. Begira bihotzonez zureak dituzun aurrauek eta azkoitiko herria. Emaiguzu guztioi, sinismenean eta maitasunean bat eginda bizitzea. Egunen batean, zeruko mailan ere bildu gaitezen. Habiendo celebrado pues esta Eucaristía con la ocasión de la primera comunión de estas niñas y niños, te pedimos, Señor, que nos fortalezca en la fe, nos llene de alegría y nos haga a todos más cristianos. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. Ohar bat, urrengo larun batean, maiatzak 29 eta 10:04 espiritualtasunaren inguruko jardunaldiei jarraituz, Felix Aturmendik, Azkoitiko erretoreak, gai hau aztertuko du. Espiritualitate kristaua, mistiko kristauen lanketa eta irakaspenak. Hitzaldi hau nahi dutenentzat irekia izango da. Elizkizuna bukatzera goaz. Elizkizun honek jarraipena eskatzen digu, bai gurasoeri, umeeri eta kristau elkarteari. Evangelioak esaten digu bezala, Jesusengan sinisteak concluir esa celebración que despierta tanta ilusión y expectativas. Os deseamos que paséis un gran día. Solo la coherencia con lo que hemos celebrado y los deseos de autenticidad en la vida nos pueden ayudar a descubrir y vivir la alegría de ser creyentes. Merece la pena permanecer en la fe en Jesús y en su amor. Contamos con su paz y su espíritu. Y yo, Janet eta Lucía. Parrokiako eliztarrei, etxeko eta gaur gurekin izan zaituztegun guztiei. Eskerrik asko. Baita ere 3 urte hauetan lagundu gaituzuen guraso eta katekistei. Aurrerantz ere zuen laguntza beharko dugu. Eskerrik asko eta besarkada bat guztioi.
Gracias a todos los que nos habéis ayudado en nuestro camino, en especial a vosotros, nuestros padres, educadores y catequistas, seguid ayudándonos con acierto. Eta bukatzeko, jaunaren bedeinkapen hartu aurretik, nik ere eskerrak eman nahi diet, batez ere, hiru urte hauetan, ez da, katekesian, da, ibili dien katekistai eta beste guzti ere behitu. Inpresioa dukat, oberena ematen saiatzen gerala, momentu zailetan, baina, saiatzen gerala, oberena ematen, nik eskerrak ematen diet, ze ailegabe litzake posible izango hau dena. Quiero agradecer a los catequistas y catequistas que hemos tenido y tenemos, ¿verdad?, a lo largo de los años y con estos niños durante 3 años, pero en fin, y en los otros cursos, pues que tengo yo esta, sensación y convicción. Por una parte, que lo que hacemos de la transmisión de la fe lo estamos haciendo en circunstancias muy difíciles, complicadas, que nos obligan también a la creatividad. No es fácil, no es fácil. Y hay gente que está haciendo un esfuerzo en eso. Y yo les agradezco de corazón. Y por otra parte, pues agradecer también a todos vuestra presencia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerra jangoituari. Ondoren, jaunartu dutenak eskaileratan kokatuko dira eta abestu egingo dute. Mesedez, ez etorri aurrera argazkiak eta bideoak ateratzera. Gero hor geratuko dira argazkiak ateratzeko. Ahora los niños y niñas van a cantar una canción colocados en las escaleras. Por favor, para sacar fotos. Ni badulago bat maite naue, izena du Jesus. Zoduzu lagun bat maite zaituen, maite zaituen, maite zaituena. Zoduzu lagun bat maite zaituen, izena du Jesus. Lagun bat maite gaituen, maite gaituen, maite gaituena. Lagun bat maite gaituen, izena du Jesus. Oso ondo, zorionak, hor gelditu argazkirako.
hauek urrengo urteak